Driven dokumentu bat partekatzeko, hautatu dokumentua, klikatu partekatu eta idatzi norekin nahi duzun partekatu. Hiru aukera daude: jasotzaileak edita dezake, iruzkin dezake edo bakarrik ikus dezake. Hautatu nahi duzuna. Nahi baduzu, bidali mezu bat dokumentua jasotzeko, jakiteko zertarako den. Eta klikatu bidali. Orain dokumentua partekatuta dago. Baimenak aldatzeko, berriro klikatu partekatu, aurreratuak, eta hor agertzen da norekin partekatu duzun dokumentua. Baimena aldatzeko, klikatu gezian, eta iruzkin, ikus, edo inkluso jarri iraungintze data. Noizko edita dezake? Data horretatik aurrera bakarrik iruzkin dezake. Gorde aldaketak. Drivek beste bi aukera ematen ditu. Bata da ez uzteko editoreei sarbidea aldatzeko, eta bestea desgaitzeko deskarga. Ikusi dugu nola partekatu pertsona zehatz batekin, baina multzo batekin partekatu nahi baduzu, klikatu aurreratua, aldatu eta aukeratu. 5 aukera daude. Uzteko publikoa sarean, publikoa bai, baina esteka behar dute topatzeko dokumentu hori, eskuragarri zure ikastetxekoentzat, eskuragarri zure ikastetxekoentzat, baina esteka behar dute, edo, orain arte bezala, bakarrik pertsona jakin batzuentzat. Eta bukatzeko, publikoa uzten baduzu dokumentu hori, esteka baten bidez topatzeko, hautatu dokumentua, klikatu eskuineko botoia, eta eskuratu edukia partekatzeko esteka. Hor agertzen da esteka, kopiatu eta eraman nahi duzun lekura, esteka honen bidez dokumentu hori topatzeko.